Gipuzkoako metalgintza sektorian lan hitzarmena sinatu dabe Adegik eta gehiengo sindikalak, ELAK, LABek eta Komisiones Obrerasek. Sindikatuen eta enpresen iritzia jaso nahi izan ditugu. Bergarako Laspiur enpresara etorriga eta bertako zuzendari nagusia dan Anderrekin gare. Atzaldeon, Ander. Atzaldeon. Ze balorazio itzen dozu zuek hitzarmenan inguruan? Guk balorazio oso positiboa itzen dugu. Azkenian, bai Adegi, bai sindikatuak hitzarmen bat adostia, guretako pentsatzen dut oso positiboa dela, estabilidade asko moten dutza enpresari. Eta langileentzat, ze suposatzen dago honek? Bueno, nik uste dut langileentzat aurrera pauso poli bat dela. Azkenian 2011 urtetik hitzarmen barik genden, orduan hitzarmen berri hontan adostu dena da 2011tik 2019ra soldata tablak eguneratzen dira 9,6%, bai? Eta hortaz aparte gero 2020, 21 eta 22 urtetarako soldata ez tablak, soldata errealak erreferentziatzen dira IPC-ra. Orduan, nik uste dut langileendako hori oso ona da. Eta enpresiantzat, ze suposatzen da honek? Bueno, enpresiandako Gipuzkoako metal hitzarmenak badauzka kondizionante batzuk ez dianak errezak kudeatzeko. Azkenian lehiakortasun aldetik, Gipuzkoako metaleko akordioak dauzka 1697 ordu inbiarrezkoak urtean. Eta horrek, konparatzen beste lurralde batzukin, ez tozku posizio oso errezien ipintzen lehiakortasun hori eukitzeko. Zuen kasuan, Laspiurren zenbat langile dauzkazue? Guk ontxe Laspiurren hemen Bergarako plantan gare 105 pertsona lanien. Alatabe lan hitzarmen propisoa daukazue, ez? Bai, guk Laspiurren 2019an adostu ginuan langile danekin 5 urterako hitzarmen bat. Orduan 19an hasi ginen, 20an gare bigarren urtean eta ondio beste 3 urteko hitzarmena adostuta daukagu. Hori dela eta hitzarmeneko zenbait puntuk ez dauke eragina zuentzat, ez? Bueno, gure kausuan, IPC-ak eguneratzia urtero edo azkenengo 9 urteko soldata tablak eguneratzia gure kasuan ez daka importantzia handiri, porque guk horrek jainda zeuskogun horretik. Enpresa askok lan hitzarmen propisua dauke, baina ez da ohikuena enpresa txikizen artean. Horren adibide da Bergarako Altube enpresia. Enpresa txikiek, enpresa handia izan da igual, errezago da, gu enpresa txiki bat izan da, 20 pertsonako enpresa bagera, 20 langile, eta ez daukagu baliabiderik, ez ezaguerarik, gure hitzarmen propio bat iteko baldintza batzuk, igual negoziatzen dira, barne, enpresa barnean, baino hitzarmen oso bat iteko bezalako nik uste dut kapazitaterik ez daukagula edo ez genuke egingo behar bezalako ondo. Orduan balorazioa positiboa da, ez? Bai, guretzat, egia danik ez daukatela hitzarmena esku artean, ez dut euki aukerarik irakurtzeko, pintzelada txiki batzuk labadazkit aldaketa batzuk egon diala, baino orokorrean ikusten dut 2011 arte guretzat positiboa izan zen, hitzarmen bat eukitzia, eta nik usten dut orain ere, oraindik ez dauzka detaileak eta ez dakit zer suposatuko duan, baina nik usten dut danontzat interesgarria dela eta positiboa, bai. Orduan, balorazioa positiboa da, hitzarmena ja sinatuta dago, eta oin ikusin beharko da ze aldaketa suposatzen daben, edo zein bio zuen hemendik aurrera, ez? Hori da, oin, hitzarmena sinatuta, inbiako dugu, ikusi ondori, ze aldaketa dauden, segurazki guk igual barne, ez dakit izango dan soldatetan, edo lizentziatan, edo beste gauza batzutan kontuan eukibiako ditugu aldaketa batzuk, posible da eguneraketa batzuk egin behar izatea, edo ez dakit atzerapenak, edo ikusi beharko da ze aldaketa egin, eta aldatuko gara. Sindikatuen artean ELAK dauka gehiengoa, 148ko ordezkaritza dauka metalan sektorian, eta gustura azaldu dira sinatutako hitzarmenakin. Hola da, ez, Patxi? Bai, oso pozik gaude, hainbeste urtetan geldik egondan hitzarmen bat, berriro
hartu eta sinatu dugu gehiengoak eta oso gustora gaude bai. Adegik adibidez, komentau dau, akordio historikoa da, zuentzat be hola da? Bai, historikoa, edukiak daskalako, urte asko dialako ez dela sinatzen Gipuzkoako hitzarmenikan nagusiena, eta edukietan atzera pausurik gabe, lan erreformai aurre egiten, eta soldata eta mintzak galerai gabe sinatzen dalako. Ze aldaketa suposauko ditu honek langileentzat? Jende asko eta askontzako 2.000 euro ingoroko igoera urtero amendikan aurrea. 2011ko soldatak zeuden, hor izoztuta zeuden 2011atikan 21.000 euro inguruko soldatakin, eta guain euneko ia 10ko igoera izango dute, enpresa askok eta askok. Egia da, hortikan gora dauden enpresak ez dutela izango soldatatan eraginikan. Bai beste baldintzatan, lizentziatan, blindajian, estatalen aurrian blindatu dugu, prioridadi izango du amengo hitzarmenak estatalen aurrian, eta horrek ere eragin izango du enpresa guztietan. Negoziazioak 8 hilabetez luzatu dira, nahiko denbora motza izan da, hala eta be nahiko negoziazio gogorrak izan dira, edo, ez da erreza izan, ez? Ez, erreza ez da inoiz izaten. Izan da, bilera gutxiko negoziaketa bat, hasi ginean martxuan, gero pandemiatik gelditu ziren negoziaketak, baina bai, azkenian negoziaketa gogorra izan da. Gure helburuak finko zeuden, ez gendu nahi atzera pausurikan bat ere, eta ez da erresa izan. Kontutan izan behar dugu, Konfebasketikan eta Eusko Jaurlaritzatikan aidiala kontinu esaten soldatak jetxi beharko diala eta langileen artean pairatu behar dugula o banatu behar dugula krisi hau. Eta gu ez genduen horretarako prest, horretik izan dago gorra. Labek be sinatu da Gipuzkoako metalgintza sektoreko hitzarmena, akordizioa begi honez ikusi dabe, baina hala eta be uste dabe baldintza hobiak lortzeko aukeria zeuala. Arrasaten dauken egoitzara etorriga erekin egoteko. Arratsaldeon, Xabier. Arratsaldeon. Hitzarmena sinatuta, ze balorazio itzen duzue Labetik? Gu sinatu dugu hitzarmena eta beraz posi gaude sinatu dugunarekin. Egia da, gehiago lortu zitekeela eta pena hori edo konbentzimendu hori geneukanez, pixkat sentsazio hori daukagu, baina orokorrean oso posi gaude sinatu duen edukiekin. Zue garrantzi berezi hemen jatzue berdintasun batzordia, ez? Eta neurri handi baten horregaitzik sinatu dozue hitzarmena. Guk hor ikusten dugu aukera, berdintasun komisio hortan, soldata arrakalarekin amaitzeko eta emakumeen kontratazioan aurrera pausoak emateko, ze kontutan izan behar da, industria, uneko 19 soilik direla emakumezkoak, guztiz maskulinizatuta dagoen sektore bat dela, eta horri balioan jarrita erabaki gendun akordioa sinatzea. Labetik esan dozue mobilizatzen jarraitzeko asmoa daukazuela eta oin burrukia eta lana dagola enpresa barrutan, ez? Bai, sinatuta gelditu da sektoreko hitzarmena, baina egia da prekaritatearekin ez dugula amaitu. Orduan orain dagokiguna da enpresa enpresa konbenioetan eta paktoetan eta lan baldintzak hobetzea eta hortan dihardugu. Oso eskerrik asko, Xabier. Zuei.